Kaixo nere super txiki maiteak, zer moduz gaude? Nahi duzuen bizitza sortzen, super sekretuak entrenatzen espero dut baietz. Askotan gauzak lortzeko sakrifizio puntu bat behar da. Denborarena, energia bat sartu behar duzu, dirua agian, demagun, kurtsoa aprobatzeko, klase partikularrak jaso behar izan dituzula. Hor, sartu duzu denbora, energia eta dirua, ez da, agian gurasoena. Baino, merezi aldute arrakasta lortzeko sakrifizio hauek, gelditu nirekin eta jakingo duzu. Aurrera super txikiak eta super familia. Ezaztu, trilogia derrau eta superentrenamendua zure esku duzula orain, nire web horrian, ez itxaron. Batzutan, arrakasta lortzen duzunean merezi duzulako eta lan handia egin duzulako besteen inbiria jasan behar duzu. Jendeai gustatzen zaio zuri ondo joatea bizitzan, baina ez, beraiena baina hobeago. Noski, pertsona hauen gandik urrun mantendu behar duzu. Klase partikularren adibidean, esfortzu horrek merezi badu kurtsoa aprobatzeko, zer? Merezi du edo ez du merezi? Merezi du, baino noski. Aprobetxatzen badugu denbora hori eta saria lortuz gero. Hartzazu paper bat eta idatzi, zer lortu nahi duzu? Ze ekintza egingo duzun hori lortzeko eta zer emango duzu ordainean. Adibidez, zer nahi duzu? Asignatura guztiak aprobatu. Eta ze ekintza emango dituzun aurrera? Klase partikularretan dena ematea. Hau da, aprobetxatzea atope. Eta zer emango duzu ordainean zure denbora, energia handia, eta dirua, gurasona izan daiteke edo zu espabilatzeko zure aurrezkien zatitxo bat ere jar dezakezu. Horrela zure dirua izateak ere min handiago emango dizu eta gehiago saiatuko zea. Bestalde, konfiantza izatea ezinbestekoa da. Hau da, zu pentsatzea gai zehala helburu hori lortzeko. Normalean ez dago ezeren truke. Liburu bat erosi nahi baduzu, dirua aurreztu beharko duzu. Gorputza osasuntsu mantentzeko, berdura eta fruta gehiago jan beharko duzu. Aprobatu nahi duzula? Ikasi beharko duzu egunero. Doain esaten dizut, ezer ez da hola, eta hala bada, etorkizunean ordaindu beharko duzu. Gogoratu, zainduin behar ditugula axola zaizkigun gauzak. Adiskidetasuna, zerbait erosi nahi badugu, aurrezki batzuk izan, osasuntxo nahi badugu, elikadura osasuntsua gehi kirola, bai? Askotan guk zer nahi dugu. Gure helburua lortu iaia zeren truke, edo ondartxoen truke. Azkenean, esfortzu bat egin behar da. Gauzak okertzen direnean, aurrera egin behar dugu, demagun laguntxo batekin azerretu gehala. Hor aukera daukagu, bertan utzi edo saiatu konpontzen eta adiskidetasuna indartzen. Ta noski ezaztu zure gurasoekin, adibidez adiskidetasunari buruz hitz egitea, izan ere nahi gabe txikitatik zuk beraien pentsamendua ikasi eta irentsi duzu. Dena, ze pentsatzen zuten harremanei buruz, ze pentsatzen zuten bizitza osasuntsu baten inguruan, ze pentsatzen duten diruari buruz, dena. Txikitatik zure gurasoek esan badizute, ezin dela jendeagan konfiantza izan, hori irentsi egin duzu. Eta zer egin beharko duzu? Hori desikasi eta buelta eman. Egon, badago jendea konfiantza izateko. Horregatik, adibili behartzara eta harremanak zaindu.
Ikusiko duzu, sinistu, konprobatu ezazu, aurrera supertxiki eta superfamiliak. Ikon volumena, gorputzek eskatzen degust, bai, martxa, ban, ban, txik, txiki, ban, ban, buelta da buelta eman, ban, ban, akabu ban.